Ariketa honetan ondoko hiru zenbaki arrunten batura, beraz, ondoko hiru zenbakiak aurkeztuko ditugu, bati X deitzen diogu, txikienari, bere ondokoa X gehi bat izango da, eta hurrengoa X gehi bi. Geroago esaten da, zenbaki horien batura, beraz, zenbakiak batzen ipintzen ditugu, ez da beharrezkoa parentesirik gehi egiten ari garelako, eta batura horrek txikiena bostalako kenamaika ematen du. Txikiena isa denez, beren boskoitza di amaika kentzen dio. Ezkerreko atalian antzeko gaien arteko bature eginez, ekuazioa laburrago geratzen da, lehen mailakoa denez, isak atal batean utzi nahi ditugu. Eskuineko atalean erabaki dut ustea, positibo geratzeko isaren kopurua, eta orduan geratzen da ezkerreko atalian 14, eskumakoan 2 isa. Atal biak 2rekin zatituz, isaren balioa zuzenian lortzen dugu eta isa da. Benetan, zenbaki arrunta da, bera da txikiena, beraz txikiena 7 da, eta bere hurrengoa izango da, aurkezpenean ikusi dugun moduan, isa gehi bat. Beraz, 8 eta hurrengoa 9.